Agurte erdi Baionatik, eta gaur kazetari bat argitan emanen dugu berehala, begira. Gauan, Ipar Euskal Herriko eta Biarnoko ardi esne produktoreek Aian debuten lankideak erretiroa hartu du duela guti urteetan France 3 Euskal Herri eta Euskal Telebistaren berriketaria izan da. Ni hasi nintzen erabat aprendiz gisa, dena ikasi nuen redakzioetan, ez nuen kazetaritza eskolarik egin, garaian egiten alzen hori. Bonsoir et bienvenue dans votre édition de France 3 Euskal Herri, évidemment en rouge et blanc. Zuzenbide ikasketak egin nituen, zuzenbide publiko eta soziologia zerbait, zientzia politika ere bai, ekonomia sartzen zen hortan. Eta gero hasi nintzen prentsa idatzian, oso gustora ibilin zen, oso gustora. Le Point astekarian, gero Le Monde egunkarian ere, sekulako xantza izan duen. Beti ere Euskaldunen lagunen bitartez, nire ikasle bat Euskaletxean hor ibiltzen zen, eta laguna Antendu, bigarren kate publikoko errezgaltzai famatu batekin, eta hola zein esker Le Point astekarian hasi nintzen. Adi Chatzagour, portez-vous joliment. Adio. Euskal Herrian gertatu dena telebistan erakutsi du urteetan Aian debutenak denetik ikusi du, maiz lehen lerroan lekuko paregabea. A très bientôt, bonne soirée à tous et à toutes. Egan nezake, nahiago dudala oai bizi naizen Euskal Herria, Laurogeita zortzian ezagutu nuen Euskal Herria baino hots garaian, orduan baziren oinu atentadoak, krispazioa hainitz, sufrikarioak, iparralde hontan ere bain nolaz ez. Hilabeteko lehen ostiral oroz bezala euskerazko albistegia duzue gaurkoa. Eta bai, hau atxikitzen dut. Gaitasun hori, ez? Zerbaiten eraikitzeko gaitasuna. Bai Hego Euskal Herrian eta bai iparraldean. 14 urtez Txirrita euskarazko magazina zuzendu eta aurkeztu du ere Aian debutenak, azken emankizuna berrikin grabatu du Baionan, ekainaren 28an erakutsiko dute France 3 telebistan. Urte guztiaietan euskerak eman dituen urratsak gogoan ditut. Laurogeita zortzian ona etorri nintzenean lan egiteko, Euskal Telebistan hasirik. Noske euskaldunak baziren, baina karrikan lan egin ordukotz, eskuaraz esparru batzuetan ezin zan sobera lan egin. Urte guztiaiek iragan eta, idutzen zait askozaz erresagoa zaidala ere gaiak eskuaraz jorratzeko. Mila esker lagunak ongi bizi eta dantza egin! Hori izan da plazer handia, horren lekukoa izaitia eta horren bizitzea. gaurtik aurrera Pireneoz iparraldean Eta telebistan lehen urratsak hemen ETBn egin zituen Aian debutenak. Autopistako azken zatia. Parisen sortua, hori deia handia da, eta mitzo zuen hegoaldeko eskuara, hori handiago. Omurea bazuen, hori ongi etorri, kluberat, eta bazituen bilosuriak jadanik, beste hori bat. Aianderekin izan duen harremana oso harreman ona izan zen, pertsonalki alde batetik eta baita lankidetzan ere, ezta? Arratsaldeon. Sentsibitatea handiko gizona, batzuk erran dute gehiegi lan horrentzat. Eskual kultura zinez konprentzen zuena eta aintzinean emaiten zuena. Zuen ganatzeko. Oraintxe arte beraz, eguardian. Paristik etorri zen eta hango berri ekarri ere bai, ez da neurri batean kontuan izan behar dugu guk geure telebista hau hasi berria geneukala eta bagenuela asko eskaintzeko, baina asko ikasteko ere bai, eta nik uste dut zentzu horretan Aiande izan zela, asko erakutsi digun pertsona bat, ez da? Lehenik eta behin oso unkigarriak zaizkit, beraien hitzak noski oso emozionatuta nabil. Le Parisianek esaten du bai txiki bat. Arratsaldeon. Gerotat zailagoa izaiten da Ipar Euskal Herria. Ukaitia kastari bat eskualduna eta eskual telebistarentzat Baionan, hori gauza berezia zen, urrats handia zen garai hartan. Euskal Telebistatik beti herri honen itxura guztia, herri hau den guztia erakutsi nahi izan nuen.
zazpi lurraldetako herri bat zela, eta horretarako bera ezinbestekoa izan zitzaidan. Maialenek alako oroitzapenak balin baditu, nire erretoru burua izan da, eta aurkezle nagusia izan da, eta baina baziren beste batzu, besteak beste Bingen Zupiria, Garaian, eta orduko lankide guztiak. Uste dut genuela halako egarri bat. Laborariek, baina batez ere ardi esne produktoreek. Eta Allendek badu beste gauza bat, ez da edozein gairen inguruan sakondu, aztertu, hitz egin, bueltak eman, eta hortik, gero ideiak ez dakit fintzen joaten dira, eta hori ere asko eskertu izan diot nik Allanderi. Nik gogoan dut, behin geniola, nik uste dut Bingen Zupiriari, orduko informazio burua zela, haizu, azaruaren 11 bada, eta munduko lehen gerlako bukaera, eta hemen ere hainiziendek sufritu zuten haunitz asko eta asko. Garaian bazen, azparneko soldado oia, Guillaume Duar deitzen zena euskalduna, eta elkarrizketa 101 urte zituen, eta elkarrizketatxo baten egiteko aukera izan duen. Nik uste dut hori ere adierazi behar zela, gure historia delako. Gaurko behintzat, isten dugu gure iparaldeko lehiatila. Eta gu adiskitetu ginen Omuraren bidez, pentsatzen dut, eta sortu ginuen Redios irratia. Eta harek eskrainak egiten zituen. Eta goazen naiz, Redios irratia izendatu baitzuen, bere apeza zen, bere osaba batek, ez zuela bat ere maite, hori ez zuen jasaten, ez zuen eramaten hotz, eta oroizapen on guztiaiek dauzkat, noski gukoan. Bonsoir, Léo Ménardi est sans nul doute le coiffeur... Laurogeita hamabian, François Euskal-Herri, Pays Basque, baina Euskal-Herri, Pays Basque, sortu zelarik, lan taldetxo bat ginen, euskarak bere tokia izan behar baitzuen, tikiege izan ikan ere, ados, baina duintasunez uste dut eskuara tratatua izan dela, eman dezagun lehen lerroko, lehen titulara balin bazen euskaz egin genezaken eta egin dezakegun oraindik ere gaia, lehen bizikoa zen. Bonsoir et bienvenue dans votre édition de France 3 Euskal-Herri. Allende buten izena eta izana, nortasuna, 40 urteko lanaldiaren ondotik orain erretiroa. Tristura zerbait badut, baitan. Eta agurra egiteko duela zenbait egun txirritaren emanaldi eta grabaketa berezia egin dute Zuzulun Baionan, emankizun hau ekainaren 28an eskainiko dute. Utzi behar da, tokia, gazteagoei, espero dut erreleboa izanen da. Erreleboa bada, baina hau erreten dudalarik, esperantza dut zerbitzu publikoak segituko duela, iparraldean, frantzian, hots frantzes eta euskal den pixkat gure telebistak, François Euskal-Herri. Mil esker entzun ikusle fidelak, adisatzagur, ongi izan. Nahi nuke Patxi Bastarrikan ere lagun minak erraiten duen bezalaxe, jubilatua bai, baina erretiratua ez. Orduan ez dakit bat ere zer izanen den, ez dut deus preparatu, erraten da omen preparatu behar dela. Espero dut zerbaitetarako balioa izanen dudala, laguntza zerbait inori lanak itatu gabe, baina nahi nuke laguntza eman, nire esperientziak zerbaitetarako balin badu, bai, eta bestean ikusiko, elkartetan edo la. Ibiliko naiz bai, erri urratzen, korrikan, pasen delakoan, zerak askoin lagunen korrika hartan, eta bai, bertsolarien eta topaketetan, bertsoa farita, denbora izanen dut, irakurtzeko eta la. Kusiko. Azparnen kokatzen den nekizaritza ganbaran. Baikorra, bakarra, bestelan, konzeptua bera... Gaztea da bai, baina badu alere esperientzi bat. Bai, mil esker, guai, musika!